Lagunei diapositivaak erakustea gauza ederra da. Denoi gustatzen zaigu erakustea eta ikustea. Gaur egun PowerPoint bezalako programei esker ikustaldi ikusgarriak presta daitezke oso erraz eta denbora laburrean. Eta egindako muntaila ordenagailuaren monitorean, pantaila handi batean edo bideo proiektagailu baten bitartez erakutsi. Ikustaldia prestatzeko Lehenengo gauza, muntaian erabiliko ditugun irudi guztien, zei egun da berrogei, bider lauen eta larogei pikseleko kopiak egitea da. Kopia hauek guztiak proiektuaren izena jarri diogun karpetan gordeko ditugu. Hori eginda, PowerPoint programa abiaraziko dugu. Programa abiarazteko, hasi, programa guztiak eta Microsoft PowerPoint itzen gainean egingo dugu klik urrenez urren. Programa ireki ondoren, menu barrako ikusi itzaren gainean egingo dugu klik, eta menu edagarrian ataza panela autatuko. Hori eginda, pantalla aldatu egingo da. Ezkerrean, kuadro txiki bat ikusiko dugu, diapositiba deritzo. Menu barran, eskuinean, diapositiba berria funtzioa aurkituko dugu. Haren gainean, hainbat aldiz klikatzen badugu, diapositiba hilara vertikal bat eratuko da. Hilara horri, diapositiba muntaiarako eskema deritzo. Pantailaren erdian, eremu zuri bat dago. Bertan, hautatutako irudia eta idatzitako testu edo tatituluak agertuko dira. Pantailaren eskuinean ataza panela daukagu. Bertan, estiloak, aurkezpenak eta horrelako funtzioak aurkituko ditugu. Beno, az gaitezen aurkezpenaren muntaiarekin. Asiera asieratik hasiko gara. Ikus dezakezuen bezala, diapositiba bat bakarra daukagu muntaiako eskeman. Beraz, menu barrara jo beharko dugu eta txertatu irudia eta fitxategitik izeneko funtzioetan klik egin. Hori egin da, ataza panelera ekarri nahi dugun irudia proiektuaren karpetan bilatuko dugu. Irudia aukeratu bezain pronto agertuko da pantailaren erdian. Urrengo irudia ekartzeko, diapositiba berria ikonoaren gainean sakatu, txertatu menu edagarria ireki, Eta bertan, irudia eta fitxategitik izeneko funtzioen gainean egingo dugu klik. Irudia aukeratu, aurkezpen programara ekarri, neurri egokiak ezarri eta dagokion tokian kokatuko dugu. Horrela arituko gara aurkezpena osatu arte. Ikusia ahal izan duzuen bezala, programak irudien gainean tituluak eta oharrak idazteko aukera ematen digu. Beraz, lan hori argazkiak edo irudiak kokatu ahala egin dezakegu, edo azkenean irudi guztiak jarrita daudenean. Programak eskaintzen dizkigun espazioak baliatzeko, diapositiba atzera bidali baino estugu egin behar. Diapositibaren gainean, saguaren eskuineko botoia sakatuz eta ireki den kuadroko ordena eta eraman atzera funtzioak klik eginez. Letra tipoa, letraren estiloa, letraren tamaina eta diapositibaren gainean letra horrek hartuko duen lekua ukeratzeko, programa honek dituen funtzioak idazteko beste programenak bezalakoak dira. Lehenago ere esan dizuet, PowerPoint programak itxura profesionaleko proiektzioak egiteko aukera eskaintzen du. Beraz, jar diezaizkiogun musika eta diapositiba arteko transizioak gure aurkezpenari. Azteko transizioak ezarriko dizkiogu. Diapositiba arteko transizioak alegia. Horretarako, diapositiba diseinua izeneko menu edagarrian, diapositiba transizioa hautatuko dugu. Diapositiba trantsizioa izeneko funtzioa hautatu ondoren, beste leio bat irekitzen da. Bertan, lastertasun aldakorra duten gortinatxo eta fundido ugari dago hautatzeko. Efektu horiek, muntaila osoan edo aukerako tokietan erabiltzekoak dira. Diapositiba batetik besterako igarotzea modu automatikoan egin daiteke. Diapositibei iraupen jakina ezarriz edo eskuz saguaren aginduz pantailaratuz urrengo diapositiba. Aurkezpenari soinua eransteko, leio honetan bertan dagoen soinua izeneko kutsatila erabildezakegu. Edo bestela, menu barrako txertatu izeneko menu edagarria ireki, eta filmak eta soinuak izeneko funtzioak. Ondoren, multimedia galeriako soinuetako bat aukera dezakegu, edo gugeu sartutako disko kompaktu bateko soinu pista bat. Dagoeneko proiektzioa prest daukagunez, gorde egingo dugu. Horretarako bi bide dauzkagu. Fitxategia menu edagarriko gorde honela edo zuzen zuzenean menu barrako gorde ikonoa. Aurkezpena lehenbizikoz gordetzen ari bagara, gorde honela izeneko leioa irekiko zaigu. Hortik aurrerakoa ohiko moduan egingo dugu itxi aurretik ordea, lehioaren behe aldean fitxategi mota dioen kutsatilari behatzeako meni da. Irekitzen badugu, aukera ugari dauzkagula ikusiko dugu. Nik aurkezpena formatuan gorde dezazuen aholkoatuko dizuet. Hori eginda, egin klik gorde hitzaren gainean aurkezpena gordetzeko. Gordetako aurkezpen bat ikusteko, Fichategia eta ireki menu edagarrietara jo eta ikusi nahi dugun artxiboaren gainean bitan egin behar dugu klik. Ataza paneletik ere ireki daiteke. Horretarako panelaren barreneko ireki kutsatilako aurkezpenetatik ikusi nahi dugunaren gainean egingo dugu klik. Proiekzioa martxan jartzeko teklatuko F-bost tekla sakatuko dugu. Prestatu dugun proiektzioa oso izan da erraza. Izan ere, haren helburua programaren oinarrizkoena ezagutzera ematea zen. Ikusi ahal izan duzuen bezala, aurkezpenak egiteko programa hau nahikoa erraza da. Orain zuei zue ikasitakoa garatzea eta aurkezpen edarragoak egitea programari etekinik handien ateraz. Hor daukazue ba, aukera on bat zuen irudimen alantzeko eta ikusteko moduko aurkezpen batean islatzeko. Aio, adizkideak, izan ongi! Mundu erreala ez bezala, ordenagailuen pantailak eta argazki inprimatuak lauak izaten dira. Baina egin daitezke mundu errealaren irudimentsioak iradokitzen duten irudiak, nola ez? Hori lortzeko, irudia lantzeko eta marrazteko programak erasortzailean erabili baino ez dugu egin behar. Ikus ditzagun bi adibide. Argazkia imprimatu ondoren bi dimentsioko irudi laua bilakatzen da. Baina horrialde artean maketatxo tolesgarriak dauzkaten aurren liburu batzuen teknikari jarraikiz, iru dimentsioak iradokitzen dituen muntaila eratuko dugu. Egin beharrekoa nahikoa errazada, Azteko, pentsatu dugun muntaiaren gainean ausnarketa egingo dugu. Gauzak garbi izandakoan hasiko gara lanean. Lehenengo urratsa, argazkiak eta irudiak aukeratzea izango da. Jarraian, imprimatu egingo ditugu. Komeni da paper lodia erabiltzea imprimatzeko, baina ezpadaukazue paper lodirik kartulina erabiliko dugu irudien euskarritzat. Muntaia ondoa izango den irudia jarriz hasiko dugu. Haren gainean baitoaz gainerako guztiak. Ondoren urrengo irudia kartoi txikian itsatsita ebaki egingo dugu. Horrela, geruzaz geruza eta irudiz irudi, muntailaren azken geruza prest izan arte. teknika berbera erabiliz gure irudimenak irudika dezaken edozer egin ahal izango dugu. Ehundura berezien argazki edo irudi digitalak eraikinen eskemak edota makinen proiektuak egiteko erabil daitezke. Adibide gisa, ura ateratzeko eguzkiaren energiaz baliatzen den putzu baten eskema nola egin daitekeen ikusiko dugu. Ariketa hori egiteko, irudia lantzeko programa bat beharko dugu. Izan ere, elementu batzuk sortzeko alde zaurretik egindako irudi digitalak erabiliko ditugu, eta beste batzuk marraztu egingo ditugu. Azteko, lurra zala eta substratu geruza ordezkatzeko beharko ditugun argazki digitalak aukeratuko ditugu aukerak eta eginda, bakoitzari bere tamaina eta posizioa ezarriko dizkiogu. Jarraian, ura ateratzeko elementuak sortuko ditugu. Bomba iradokitzeko, motor elektriko txiki baten argazkia erabildezakegu. Bertikalki kokatuko dugu, irudiari errealismoa handiagoa emateko. Odiak marraztu egingo ditugu. Eguzki plaka eta gainerako elementu elektronikoak ere marraztu egingo ditugu. Bukatzeko, marrazteko arkatza izeneko tresnaz, ateratako ura gordetzeko urtegia marraztuko dugu. Era horretako eskema, programak berak marrazteko eta margotzeko dituen tresnekin bakarrik ere egin zitekeen. Kasu horretan emaitza horrelakoa izango zen. Baina emaitzarik onenak irudi digitalak eta marraztutako objektuak nahastuz lortu ditugu. Teknika horren bitartez, errealismo ikusgarria erantz diezaiekegu gure proiektuei. Ikusi duzuen bezala, argazkilaritza digitalak amaika aplikazio izan ditzake. Irudimen apur bat baino ez da behar, emaitza ikusgarriak lortzeko. Eskura dauzkazuen bitarteko guztiak erabilditza zuen proposatzen dizue. Esaterako, eskolako lanak aurkezteko. Ziur egon ongi pasatuko duzuela egiten eta harrituta utziko duzuela irakaslea.